¿Qué es SARE? SARE es una red ciudadana cuyo primer objetivo es acabar con la dispersión. SARE se teje día a día, hilo a hilo, entre muy diferentes sensibilidades e ideologías, porque pensamos que esta es la única manera de acabar con la lacra del alejamiento y el aislamiento de presos y presas. Sumar fuerzas entre diferentes. Desberdinen arteko indar metaketa. Herritarren sare hori osatzeko, sarekideak behar ditugu. Lagunez lagun, jostorratza eta aria, herriz herri, elkarri loturiko hainbat eta hainbat sarekidez, osaturiko sarea lortu behar dugu. Lehenengo urrats gisa, SAREk sakabanaketaren errealitate lazgarriaren berri emango du. Legez kanpoko jardun hori agerian utziko du mundu osoaren aurrean. Munduko edozein tokitako auzoetan, herrietan eta hirietan, gure auzo elkartetik bertatik hasita. Nazioartean jakinaraziko dugu kartzela politikak zer nolako ondorio larriak eragiten dituen presoengan eta haien senitartekoengan. Gure ahotsa planetako azken zokoraino eramango dugu. Baina nola jarri mundu osoa jakinaren gainean? Tresna eraginkor bat erabiliko dugu. Sakabanaketari buruzko liburua. Hor azaldeko dugu dena, zehaz mehatz. Injustizia, ankerkeria, zinismoa eta sufrimendu asko, gehiegi. Argitalpen horri esker, lortuko dugu edonork modu argi eta garbian ulertzea eskubide urraketa hori zertan datzan. Ikuspegi juridikotik, ikuspegi sozialetik eta pertsonen ikuspegitik. Gaurtik hasi eta datorren apirila arte 500.000 liburu banatuko ditugu 5 kontinentetan. Ziur gaude, milaka eta milaka lagunek osatutako herritarren sare horrek lor dezakela eta lortuko duela. Gaur hasiko den lehenengo aldi honen emaitzak datorren udaberrian ikusiko ditugu. Egindako lana mundura zabaltzen dugunean. Eta ordura arte, zer egin behar dugu? Primero, compartamos la reflexión sobre la dispersión entre diferentes. Pueblo a pueblo, barrio a barrio, consigamos el mayor número de sarekides. Segundo, impliquémonos para hacer llegar al máximo de personas el libro de la dispersión. ¿Quién no tiene un vecino receptivo o amistades en el extranjero? Que sepan, de nuestra mano, cuán vengativa es la política penitenciaria de los estados francés y español. Y tercero, el día 10 de enero, en Bilbao, seremos tantos y tantas que haremos que el mundo entero se mueva y se conmueva ante semejante movilización. El día 10 de enero nos van a oír. Reclamamos derechos humanos. Urtarrilaren 10ean, entzun egingo gaituzte. Gaur hemen, proposatzen ari garena, gure helburua lortzeko bideari ekitea da. Euskal presoak Euskal Herrira ekartzea. Dinamikoa, metatzailea, aberasgarria eta barneratzailea. Erronka honetan, oinarri-oinarrizkoa da. Hau da, giza eskubideak defenditzen dituen persona orok du bere lekua. Zu horietako bazara, eta espero zaitugu. Tu eres una de ellas, y contamos contigo.